Bai, Elgo Berta berrezela ilusio asko itzen dira, Luken lehenengo ekipoan ibiltzia, gainera ezagutzet bera, txikitatik bere familixia eta asko pozten naiz beragatik, lan asko indu hona heltzeko eta herritar bezala eta oin lagun bezala asko pozten naiz beragatik. Bai, niretzako txikitan bera referente bezala eukita eta oin hemen egon alizatea hemen hitz egiten eta guretzako Elgoibaren Markel izan da, ni txikixan nintzanean bera etortzen zen goratzen ez Mitxetara, pare bat egunetan bizitatzera, Agirretxekin eta oin bisekin harreman hau euki alizatea niretzako kristona. Ni batez ere goratzen naiz, ez dakit ze temporada uste eta 14an izan zen Champions jolastu zabenian kriston urtea izabela, bai berak eta bai Realak eta batez ere hori, eta gero bai goratzen ez, Realian ja amaitu zanean bere etapa eta Getafera jun zanean, ni jarraitzu nagoen pixkat hori, nire referente bat zalako eta bai goratzen ez bai. Nik kriston rekuerdo haitxut kanterakoa, ni 11 urtekin hasi nintzen, ale binetan, egunero etortzen nintzen Donostira Elgoibartikan, autobusian, eta niretzat prozesua kriston esperientzia hona izan zen, Realian beti sentitzu naiz etxian, eta gero gauzak ondo jun zitzaizkian, hasi niretzat zubietako parte hau postasuna ondixea ematen dian toki bada. Hasi nintzen justa 11 urtekin eta hori berak esan dagoen bezala, etapa guztietaz gauza honak ateratzen eta batez ere hemen itzen diazen taldekideak azkenean askotan lagun bezala bihurtzen diaz, eta oin bebai esan zen gaudenak kriston talde politxak hau eta gustora gunean. Bai, azkenean hori da politxena, niri ere berdina pasau zitzaidan, nire txikitan nire generazioko desente igo ginen lehengo ekipora, eta gero mantenitu genuen amistade hori, urte asko lehengo ekipoan, da gero gaur egun nire lagun ikonenetarikoa dira, urtero juten ez bereik adibidez oporretara. Eta hori da futbolak eta batez ere Realak ematen dizkizun balorien arabera, Realak ematen dizkizun gauza zorionik onena, azkenean laguna eta ematen dizkizun balore guztixek. Zuk esan dezun duen bezala, nik uste Sanser arte futbola niretzat zala lagun arteko zerbait, ez nuan zer iso hartzen duan, baina disfrutatzen, ez nuan inoiz pentsatzen lehenengo ekipoko helburu hori, eta ja Sanser zadenean, akordatzen naiz Gonzalo zala gure entrenadoria, eta Gonzalo oso exigentia zan, eta hor ikusi genuen aukera zagoela lehenengo ekipora juteko, eta gauzak ondo juntzian, eta seriotasun gehixokin, baina ere disfruta dugala uste dut, ez? Bai, pixka Markelek esan dagoen bezala, ez? Ona llegau arte igual ez zela konstiente hain gertu dagoela profesionaltasun hori, ez? Eta hori, zan zen netzako kriston urte honenak izan diaz, porque hori lehen komentagoten bezala kriston taldea indogu, urte askotan koinzidutxu dugu jugadore berdinak eta hori justo igoerakin eta aurreko urtean bigarren mailan Sansekin jolastu alizana, kriston aukera da guretza bai. Gu ez ginen ainurak, nik ere bigarren mailan 4 urte jolastu ditut, ni badakit ze zailtasun, ze liga, ze kompetentzia da, oso zaila da, liga oso zaila eta jakitia Sansekin nivel hortan ibiltzia, igotzia eta hor mantentzia kristo meritu daka eta askotan pentsatze, eta guztiz ez gerala kostiente, itxen aizeraten lana, kristo meritu dakala. Nire hasierak ezian guztiz onak izan, gaude zen bigarren mailan, ambientia tristia zauan gure ekipoen inguruan, nik ere lesio asko eukin nituen, da nire lehenengo urtien rekuerdua ez da oso ona. Gero pertsonalki ere satisfazio handia lortzea lehenengo ekipora heltzia, ez. Egisa esan, hasiera esan guztiz nire ametzateko hasiera izan, baina gero evoluzioan oso harro eta oso pozik ez. Nik uste importantiena dela, bidian, momentu txarra asko eukitze dituzu, pertsonalki, lesioekin, ez jolasten, uste momentu guzti horietan jakin behar dezula resilientzia puntu hori eukitzen, eta uste hori dela klabia urte asko lehenengo ekipoan egoteko. Dana bezala eukiko dituzu momentu ona, momentu txarra, lesioak, ez jolastia, entrenadorien deskonfiantza, baina uste resilientzia puntu hori dela importantiena lehenengo ekipoan egoteko, eta nik uste nire buruak imentzat orgullo zuena sentitzen izena hori da. Bai, hori da, ni justo berak esan den aurkakuan ere hasiera izan zen bikaina, oindala 2 urte debuta hona, baina aurreko urtean ere eukin hauen aukera kopako finala bertatik bizitzea, eta niretzako hori izan zen esperientzia kristona. Eta oin ere lanian jarraitzu eta olako aukera gehiago egoteko eta gustora bai. Nik uste hori dela Realan xarma, horregatik gera Realekuak eta horregatik sentitzen gera identifikauta, eta gaur egun nila
erraltzale bezala ikustia zenbat gazte dauden, ze ondo dauden lan egiten kanteran, da ikustia oso orgulloso sentitzen naiz, oso representatuta sentitzen naiz Realan baloriekin, eta uste dela Realan postasunik handixena eta altxorrik handixena, ez? Bai, kristona, guretzako azken hori izan duzun bezala, hemen eguneran zehar, egunero gauden taldeki lagunekin aukera edukitzea da kristona, eta guk ere bai sentitzen dugu azkenean alde horretatikan, kluban alde horretatikan apostoatzen dabela guregan, kanteran, eta guretzako hori oso importantia da ere bai.